Pausu honetan, lasterka bat besterik ez dugu egin beharko. Jarraian, 2 salto gehituko ditugu. Beraz, lasterka hasteko, flexionatu atera, atzetik aurretik itxi. Jarraian 2 salto. 1 eta 2. Beste aldera lasterka bat, flexionatu atera, atzetik aurretik itxi. Eta 2 salto. 1 eta 2. Lasterka gehi 2 salto egingo dugu berriz. Pixkat azkarrago. Prest, flexionatu atera, atzetik aurretik itxi. Salto 1, 2. saltoa. Flexionatu atera, atzetik aurretik itxi. Salto 1 eta 2. saltoa. Musikan txertatuko dugu orain. Prest, 1, 2 eta 3. Berriz musikarekin, prest, 1, 2 eta 3.